Kaixo Gazetaguneko lagunak ongi etorri bideo berri batera. Gaur zuen Chrome nabigatzailea produktibitate makina bihurtuko dugu. Aurreko bideoan luzapenak modu oso errazean nola instalatu ikusi genuen. Gaur ezinbesteko 5 luzapen ikusiko ditugu. Denbora aurresten lagunduko dizutenak eta bizitza digitala askoz errazago egingo digutenak. Produktibitate garbiarekin hasiko gara. Todoist. Zereginak kudeatzeko tresna hau erabiltzen baduzue, edapen hau zuen lagunik onena izango da. Aukera ematen digu edozein web orri zerrendako atasa gisa, gehitzeko klik bakar batekin. Geroago artikulu bat irakurri nahi duzula? Klik. Web batean zerbait erostea gogoratzen nahi duzula? Klik. Gainera, zuen zereginak kudea ditzakezue egindakoak markatu eta baita zuen proiektuak berrikusi ere. Aplikazio nagusia ireki behar izan gabe. Idazketa eta komunikaziora igaroko gara. Language Tool nabigatzailean idazten dituzuen mezu argitalpen edo testuetarako. Ez du ortografia bakarrik zuzentzen, askoz haratago doa. Gramatika, puntuazioa, estiloa, ikus ezazu nola azpimarratzen dizkidan koloretan egon daitezkeen hobekuntzak. Klik bat eta zuzenduta dago. Tutorialak egiten ditugunontzat edo webguneko informazioa jaso behar dugunontzat, Nimbus screenshot harri bitxi bada. Tresna honen bidez, orrialde osoaren pantaila kapturak egin ditzakezue klik bakar batekin. Hitz egin dezagun abiaduraz eta lasaitasunaz. Gomendio hau publizitatea blokeatzeko tresnarik onenetakoa da, Adblock. Publizitatea gogaikarria izateaz gain, zuen ordenagailuko baliabideak kontsumitzen ditu eta nabigazioa moteldu dezake. Luzapen honekin banner, pop-up eta bideo iragarki gehienak ezabatuko ditugu. Eta azkenik, diru aurreztuko dizuen hedadura. Joni, online erosten duenetarikoa bazara, ezinbestekoa da zuretzat. Ordaintzer zaudenean, Jonik kupoiak eta deskontu kodeak automatikoki bilatzen ditu interneten. Erosketekin aurrezten lagunduko dizu. Eta hau da dena gaurkoz, konta iezadazu iruzkinetan zein den zuen luzapen gogokoena edo zein gehituko zenukeen zerrenda honetara. Bideoa gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut ematea eta kanalean harpidetzea bideo tutorial gehiagotarako. Hurrengora arte!